Orain behatzi hilabete atzera ginez, Tolosako Leido Arrantzokian, aurkeztu genduen zuzenean Leido Session izango zena, eraberean grabazio biakatu zena, eta orain ba, CD formatoan eta DVD formatoan bietan batera ba, anetamen aurkezten ari garena. Ikusiko zuena CD-DVD honetan izango ala hori bidertzean gaur egun nola den bale, zuzenean eta horren ispilu bat hori nahi genuen eta hortan geratu gure CD-DVD-a. Gu beraien gana jo genuen DVD-ari ere eman nahi genion ikuspuntu artistiko bat, ez? Nahi genuen ere zaindu, ba, sonidoa zaintzen dugun bezala irudia ere berdin, ez? Eta Donostiako produktora honetan modu superandi etxean, ba, kezka hori ere topatu genuen, eta, bueno, bide lagun izan gara denbora honetan guztian. Eta zentzu hortan, bueno, ba, guretzat dugu ere garrantzitsua zen hori, ez? Ikuspuntu artistiko bat ematea irudiari, ez? Carlos esan duen bezala, ba, gaur egun bidertzean dena isladatzen du DVD honek, baina DVD-ak ere badakar beste ekarpen bat edo, ez? Hau da, hainbat gonbidatu daude taldeari buruz hizketan, eta ez dira dozein, aukeratu baditugu izan da, ba, urte hauetan guztietan taldearen inguruan izan direlako, ez? Kaki Arkarazo hasieratik izan delako gure soinu ekoizlea, Xarra Azkarate ba, Gaztelupeko hotxak zigiluko kudeatzaile den aldetik, bueno, ba, interesgarri eruditzen egun bere ikuspegia, ez. Eta gero, Akirmen Uribe, Usuruso Tamendi, Teinigon Anbarri idazleen testuak moldatu izan ditugu, eta behien elkarrezketak ere jaso dira dokumental horretan, eta baita Gorka Urbizuren ekarpena ere, ez, beha ere, ba, disko ezberdinetan hartu du parte gurekin, ez.